Mesopotamia. Mesopotamiak grekoz ibaien arteko lurra esan nahi du. Ilgora emankorra izenaz ere ezaguna da. Mesopotamiar zibilizazioa Tigris eta Eufrates ibaien artean Asian kokatu zen. Kristoaurreko 5000 eta 3500 urteen artean, kultura nekazari bat eratu zen Persiako golkoan, eta handik Mesopotamia guztira zabaldu zen. Kulturaren zabalkundearekin batera biztanle kopurua asko igo zen. Eskualde horren hegoaldean, Kristoaurreko 2300 urtetik aurrera, erresumertarrek zingirak lehortu, dike, kanalak eta ubideak egin eta lurrak lantzen hasi ziren. Nekazaritzako aurrerapenei esker hiri estatu independenteak sortu ziren: Ur, Uruk, Lagash. Mesopotamiako historia politikoa garai bakoitzen nagusi izan zen herriaren arabera zatitzen da. Horrela ditugu Sumeria garaia, Akadiar garaia, Babiloniar garaia, Asiriar garaia eta azkenik Persa garaia. Gizartea. Gizarte hierarkizatua zen. Hor erregea eta familiak kopulan genitun, privilegiatuak, herritar libreak eta azkenik esklaboak. Erregea eta familia. Erregea eta apaiz nagusia zen. Botere politiko-militarra eta erlijiosoa zuen. Jainkoek boterea ematen zioten, baina ura zen jainkoa. Oinordetzako kargoa zen. Privilegiatuak. Apaizak eta goi funtzionarioak. Eragin handia gobernuan eta administrazioan. Persona libreak. Alde batetik, merkatariak eta eskribak. Bestetik, artisauak eta nekazariak. Azkenik esklaboak. Jabeen, tenplua edo jauregiaren jabetza personalekoak ziren. Gerrako presoak edo esklaboak zorrak ordaindu ezin zituztelako. Ekonomia. Oinarria nekazaritza eta abeltzaintza. Lurra estatuarena zen eta nekazariek beren ustaren zati bat eskaintzen zioten jauregiari edo tenpluari. Estatuak merkataritza kontrolatzen zuen eta zergak merkatari eta artisauengatik jasotzen zituen ere bai. Zergekin alde batetik klase privilegiatuak mantentzen ziren eta bestetik dikeak, kanalizazioak, arraiziak, tenpluak ordaintzen ziren. Horite garaietan, ibaien gorraldiak bere eremuak urez betetzea eragiten zuen. Urak erretiratzean, lurrak ongarrituak eratzen ziren, usta oparoa lortuz eta soberakinak emanez. Nekazaritza jarduera nagusia izan zen. Labore duzta nagusiak, zerealak, barazkiak eta lekaleak izan ziren. Abeltzaintza, ardiak, idiak eta behiak garatu ziren batez ere. Artisautza, batez ere artigia, metala, buztingintza eta horregintza lantzen zuten. Merkataritzari dagokionez oso garapen garrantzitsua izan zuen, soberakinen ondorioz, zerealak eta ehunak esportatzen ziren, eta bestalde, Egiptoko urrea, Anatoliako kobrea, Persiako harria eta egurra importatzen zuten. Hasieran truke moduan egiten zen, eta geroxeago transakzioak txanponarekin egiten ziren. Kultura eta artea. Hemen aztertuko ditugunak idazkera, zuzenbidea, zientzia, erlijioa eta arkitektura izango dira. Idazkera. Idazkera sortu zuten lehenbizikoak izan ziren, Kristoaurreko 3004 urte inguruan. Jatorrian idazketa piktografikoa zen, ondoren kuneiformea bilakatu zen. Hasieran kontabilitatea eramateko erabili zuten, eta geroago agindu errealak, legeen kodeak eta testu literarioak idazteko erabili zuten. Zuzenbidea, gatazkak konpontzeko eta justizia administratzeko sortu zen. Kontserbatzen den koderik osoena Babiloniako Amurabiren kodea da. Legeak jainkoak jatorrikoak ziren eta Talioren legean oinarritzen ziren, egindako kaltearen zigon berdina.
Zientzia. Zenbaki sistemari buruz, zenbakiak asmatu eta hauek idazteko ikurrak sortu zituzten. Sumeriarrek ilargian oinarritutako egutegia asmatu zuten. Egutegi hau beharrezkoa zen nekazal zeregietarako, noiz landatu, noiz usta jaso. Astronomia, izar eta planeten mugimenduak jarraitzeko gai ziren, konstelazioak osatu zituzten eta ilargiaren eklipseak aurreikusteko jakintza zuten. Erlijioa. Erlijio politeista zuten, hau da, jainko-jainkosa asko gurtzen zituzten. Jainko zarrenak naturako elementuarekin adierazten zituzten. Jainko bakoitzak gurtzako tenplu propioa zuen, hiri bakoitzak bere jainko babesle nagusia zuen. Ez zuten iezkotasunean sinisten. Arkitektura. Harririk ez zegoenez, adobea erabiltzen zuten eta horregatik eraikin gutxi, baino ez dira konserbatu. Mesopotamiako erlijio gune edo tenpluak zigurat izenez ezagutzen dira.